berriro ere egun arrakastatsua izaten ari da Euskal Herria. Ikusi dugu Baionan jendez lepo, kaleak eta plazak eta ikusi dugu bebai guk San Mamesen Bilbon parkatu hemen errekaz bi aldeetan ikusi dugu jendea alaitzu eta iaz lortu genuen gure borondatea eskutik helduta adieraztea, baina gaur sendoago adierazi dugu. Urte osoan egon dira jostunak Euskal Herrian, josten borondate eta sentsibilitate diferenteak eta hori guztia irudikatu dugu gaur, kolore diferentzietako telekin. Gaur oso egun polita izaten ari da. Eta aurrerantzean, gaur guretzat gustatuko litzaiguke sentitzea eta jabetzea aro berri baten aurrean gaudela. Aro berri baten aurrean, hain zuzen ere, erabakiaren aroan. Eta hori arratsaldean irudikatuko da.